dakazutena, 19. mendeko nebero bat da. Da normalian erabiltzen da janaria fresko ukitzeko. Hau etortzen da, katedralgo restaurazio berria hasi zenean, da ezkerreko aldeko muraiaren errekuperaketa. Hasi zen gutxi gora bela, 2008 urtean. Freskoak eukitzeko, alimentuak eta janaria eramateko merkatuetara. Orduan horregatik dago hemen hiriaren erdian. Merkatua oso gertu dago hemendik, da horregatik dago hemen. Hemendik oso hurbil badauz beste batzuk deitzen direlako batzaz. Benetan da zuloa dira, baina erabiltzen dira gauza berdinetarako. Gehiago jendea ez daki. 3 gauza ezberdina pentsatzen dute direla. Piztina bat, zulo bat, edo muraiaren ondoko, nola esan, zulo bat. Bitxikeri bat bezala esango nizuke, Clemente Olave izan zela nebero honen jabea, eta zen gizo bat oso behartsua da, oso denbora gutxian diru askokin egin zen.